Jonez oroitu zen, behin Sitgeseko terraza batean zeudela gertatutakoaz. San Paueko erizain batek komentario bera edo antzekoa egin zuen. Uda betean urdin dizdiratsua zen itsasoari begira. Ederra da, ezta? Eta Jonek baietz erantzun zion sinesmen handirik gabe. Baina gero, handik pizka batera, beste edozertaz ari zirelarik, ezagutzen aldituzue Bakio Elantzobe Lekeitio eta Getaria, galdetu zien ozenki eta dena akarri eta zurrutziz, inoiz entzunez izkion topikoz betea zen diskurtsoari ekin zion. Gure itsasoa ez da nostrum, librea da, basatia, eta antzeko gauzak. Eta hondartza seinalatuz, hau ez baita itsaso bat, arrada bat urbaizik esan zuen. Hori ezen guztia izan, metalesko aulkiaren besoari indarrez helduz, penagarria zena hotz urratuz eta benetako sentipenez, mar de euskaria patria abierta esaten hasi zen. Tú que no tienes fronteras, di en las playas extranjeras, hola más hola mi pena. Ez zuen gehiago hitz egin, irudi penagarria, patetikoa eta aldi berean barregarria zuen. Iñaki abaituari, tentzioak kentzeko, pra marineros nos esatea buruatu zitzaion, eta gero, broma ulertuko ez utelakoan, zuen artean ere ezaguna izango da txobinistaren espezimena ez da? Baina mozkorraren aitzakiarekin ere egoerak ez zuen konpontzerik, eta hitzak ahitu joan ziren. Azkenean, bakarrik bukatu zuten Sitgesen. Egun hartan, erizainetako batekin oheratzeko bidea ondatu bazion ere, esen Jonekin azerretu. Forma gora berez aparte, haren portaera ulergarria egiten zitzaiolako. Bazekien zer zen hura, nortasun ukatua sentitzen duenaren arrotasun zikoitza. Bestenganaren gorezpena norberarenaren gaitzespentzat hartzea.